Guna sustrai, hiru bertsu nahi duzun doinutan eugian osatzeko gaia. Amildegia senditu duzu aintzinean. Jauzi egitea deliberatu duzu. Ostatu baten ezautu ginen, denak inun aizea alde, nik nahi alduzu galdegin nion, ta ez zidan egin alde. Gero ezkondu ginen elizaz, apaiz erazun altare, biseme alaba izan ditugu, jada koskortuta daude. Azken aldian gara batera, gabiltzan bi bakardade, elkarrentzako ez amodio, ta ez sensibilidade. Gaur lehen aldikoz amildegian, sentitu dut parez pare, nere buruai galde egitean, zerrote naiz berak gabe. Garai honenak egan zergatik joaten dira ieskan, zergatik gorde ohi ditut hitzak, zintzurrertzean trabeska. Ez ote nuen betiko maite, behar bihotzeko neska, sexua finizet momentuan, ez ote zen aski siestan. Zergatik egin behar dut alde, lertutakoan tempesta, irensten segiz gero egingo, ote dut hemen gainezka. Ez ote nabil burua galtzen, neure buruai galdezka. Amildegia daukat aurrean, tazpian sarerik ez da. Aize zaila den berriz piztean, behin ezetutako metxak, zer esanik ez, gorpoztu ezkero, susmoak edo sospetxak. Diborziatuak naiz marginatzen, ditun jendeak ta prentsak, zer eginen dut behinonezkero, fini badira sorpresak.
Zintzotasun